Jaun Andreok, egunon. Baliabide digitalak euskararen estandarizazioan, hori izango da nire hitzaldiaren izenburua. Euskararen estandarizazioan baliabide digitalak nola erabili izan diren eta etorkizunera begira aurre ikusten ditugun erronkak eta aukerak aurkeztu nahi nituzke azalpen honetan. 1978an Euskaltzaindiak Arantzazun egin zuen kongresua izan zen euskararen estandarizazioaren abiagunea. Ordutik hona 50 urte baino gehiago igaro dira. Norbanako ontzat denbora luzea da hori, baina denbora laburra dela esan daiteke hizkuntza baten estandarizaziorako. Hala ere, euskarak aurrerapen handia izan du estandarizazioaren aldetik. Abiadura lasterketa izan dela esan dezakegu. Digitalizazioak berriz, are abiadura handiagoko lasterketa egin du 5 hamarkadetan. Honela labur nitzake 1978tik ona digitalizazioak egin dituen urrats nagusiak. 1970ko eta 1970ko hamarkadetan sistema informatikoak enpresa handietan eta kalkulu zentroetan bakarrik aurki zitezkeen. Oso mainframe garestiak ziren eta espezialistek bakarrik erabiltzen zituzten. Esate baterako, ingenieritzako kalkuluetarako eta banketxeetako transakzioak prozesatzeko erabiltzen ziren. COBOL eta Fortran lenguaietan neurrira egindako softwarea erabiltzen zen. 1980ko hamarkadaren hasieran, mini ordenagailuak iritsi ziren gure ingurura. Izenak mini aurrizkia zuen arren nahiko tramankulu handiak ziren. Hala ere, aurreko mainframeak baino txikiagoak eta merkeagoak ziren eta hainbat erabiltzaileek aldi berean erabiltzitzaketen berez prozesatzeko gaitasunik ez zutelako terminal ergelak esaten zitzaienen bitartez. Software estandarrik ez zegoen artean eta beraz programak neurrira egin behar izaten ziren. 1980ko hamarkadan asko erraztu zen informatikaren erabilera, mahai gaineko ordenagailu pertsonalak agertu zirenean. Makinak eta periferikoak merkatu ziren, testu prozesadoreak eta datu baseak kudeatzeko aplikazioak edatu ziren, lehenbiziko OCR-ak eta sare lokalak agertu ziren. 1986an SGML metaketa lengoaia sortu zen. Euskarari aplikaturiko hizkuntzaren prozesamenduaren arloko lehen lanak egin ziren. 1980ko hamarkadan internet etorri zen eta horrekin posta elektronikoa eta World Wide Web eta ordutik ona XML lengoaia eta TEI gidalerroak garatu eta edatu dira. Sare sozialen erabilera edatu da. Euskararen estandarizazioan, digitalizazioaren bilakara hori nola txertatu den eta etorkizunera begira nola ikusten dudan agertzen ahaleginduko naiz. 1976 arte, baliabide digitalek ez zuten eraginik izan euskararen estandarizazioan. Urte horretan, hain zuzen, Eluiar taldeak, horrela deitzen zitzaion garai hartan, Euskaltzaindiari Euskal Matematika Hiztegiaren azterketa izeneko lan bat aurkeztu eta entregatu zion. Oinarrizko hezkuntza orokorreko 8 mailetako gaztelaniazko testuliburuetan eta euskarazko hainbat eskola materialetan azaltzen ziren matematikako terminoak bildu zituzten lan horretan. Gutxi gora bera, erdarazko 2500 termino eta euskarazko 1900. Bi multzoen arteko baliokidetasunak aztertzeko, Unión Farmacéutica enpresaren sistema informatikoa erabili zen, ura kudeatzen zuen Setisa enpresaren eta batez ere bertan lan egiten zuten Arluxet Lehengusu Baxenabartarren laguntzarekin. Hori izango zen seguru asko Euskalitzek sistema informatiko batekin izan zuten lehen harremana. 1970ko hamarkadan bi joera zeuden Euskal hiztegigintzan. Alde batetik, euskaraz ordu arte landu gabe zeuden arloak landu naiz, hainbat hiztegi kaleratzen ari ziren. Beste alde batetik, Koldo Mitxelena, Euskaltzaindiaren enkarguz, askoren hiztegia eguneratzeko eta osatzeko orotariko bilketa egiten ari zen. Batzuek behar larriei lehen erantzun nahi zieten, ikerketa sakonen zain egun gabe. Beste batzuek berriz, beste ezer baino lehen, ikerketa sakonak egin behar zirela uste zuten. Berez, bi irizpide horien arteko tirabira ezen berria.
Mikel Zalbidek, 1981an, Euskaltzaindia Altxorraren berrikuntza lanean, eginkizuna eta jardupidea izenburua zuen txostenean, auzi horren aurrean izan ohi ziren jokabideak honela sailkatu zituen. 3 bide edo agertu izan dira lexiko berrikuntza nola bideratu erabakitzerakoan, hautakizun. Nola bataiatzearren aitzindari bidea deituko dio lehenengoari, aitorle bidea bigarrenari eta azkenik elkargile bidea aurreko beste bitarten dagoen sintesi bideari. Horrela zehazten zituen Zalbidek jokabide horien ezaugarriak. Aitzindari irizpideak hitz berriak sortzera darama hizkuntzalari edo euskaltzaina. Hitz erabide arruntez normalean, eratorpenez, hitz elkarketaz, maileguz, zabalkuntza semantikoz edo berzarpen lexikalez. Ex nihilo sortzera ere, jo ohidu inoiz izperrigileak gai horietan euskaraz diharduten euskaldunek benetan zer erabiltzen duten kontuan hartu gabe. Horren aurrez aurreko punta muturrean dago bestalde aitorle irizpidearen araberakoa. Aztertu egin behar da lehenik, jendeak hitz berri horiek nola esaten dituen. Honaino, Zalbideren aipua. Azken finean, bide honek korpusak lantzea eskatzen zuen, alegia aurrena ikustea zer erabili den eta gero erabakitzeak. 3. bidea oestea litzateke berriro ere Zalbideren hitzak, ez arau teoriko egokien aplikatzaile mekaniko izan, eta ez euskaldun jendearen espainlumetan zabalduenik zeuden esamoldeen aitorle itxu gertatu. Alegia, esaten zuen, bai, korpusak aztertu bai, baina beharri erantzun ere bai. Aitzindari irizpidearen arabera egin zen lehen hiztegia, unibertsitateko beharri erantzuteko asmoz, jakinek 1976an argitaratu zuen naturzientziak hiztegia izan zen. Hura izan zen hain zuzen, 1979tik aurrera, useik egin zuen hiztegi teknikoen sail luzearen aurrekaria. Aitzindari irizpidearen araberakoak izan ziren alaber, 1977an Xavier Quintana, Joseba Tobar eta bestek egindako Euskal Hiztegi Modernoa eta Luis Mari Mujikaren hiztegi orokor teknikoa. Biek Arantzazuko erabakietan eta askoren hiztegian zuten oinarri nagusia. Quintanarenak bigarren bertsio bat izan zuen hiztegia 80 izenburuaz argitaratu zena. Euskarazko korpus bat informatika erabiliz arakatzeko lehenbiziko saioa Ibon Sarasolari sortzaio. Garai hartan, Gipuzkoako Aurrezki Kutxa Probintzialak enkargatu zion hiztegigintzaren egitasmoaren barruan egin zuen lan hori. Helburua zen idazle garaikideek erabiltzen zituzten hitzak aztertzea. Batasunerako aldaera egokienak izango zirenak proposatzeko. Benetako erabileraren maiztasuna kontuan hartuz. Aztergaitzat, 1977an euskaraz argitara eman eta garai bertsuan egindako guztia hartu zuen. 6 milioi testuitz baino gehiagoko korpusa osatzen zuen. Erabiltzitzakeen baliabidea kontuan izan da, korpus osoa aztertu beharrean, haren 800.000 testuitz inguruko lagin bat aztertu zuen. Hasieran esan dudan bezala, 1970ko hamarkadan, gure inguruan aurkizitezkeen sistema informatiko bakarrak mainframe handiak ziren. Lan horretan erabilizena, Donostiako EUTG, gaur egun Deustuko Unibertsitatearen Donostiako kampusa esaten zaion, horko sistema informatikoa izan zen, kalkulu zentrokoa. Testuak sartzeko txartel zulatuak erabilizituzten garai hartan ohikoa zen bezala. Laginaren tamaina aukeratzeko garaian ordenagailuari jartzi zaiokeen lana eta azterketa egiteko erabizitzakeen diru eta denbora erabakigarriak izan ziren. Ordenagailuaren emaitzetako bat konkordantzia edo korpus zerrendatua zen, paperean emana. Hau da, legineko hitzen agerraldi guztien zerrenda, alfabetoaren urrenkerean emana, ezkerreko eta eskuineko testu inguru zati batzuekin. Hori, 800.000 errenkadako zerrenda zen, inprimategi bidez argitaratzeko gehiegizkoa. Horregatik, ordenagailuaren inprimegailuaz baliatuz, ikertzaileentzako ale batzuk egin zituzten liburutegi batzuetarako. Dena den, publiko zabalarentzako 3 tomotan eskaini zituen ondorioak 1982an gaurko euskara idatziaren maiztasun hiztegia titulupean. Maiztasunen datuak gero orotariko euskal hiztegian jaso ziren defrek atalean. Lematizazioa ezin izan zuten ordenagailu bidez egin, garai hartan ez zegoelako horretarako baliabide teknikorik. Hori bai,
hitzen maiztasunarekin ingin beharreko kalkuluetan, laginaren adierazgarritasunari buruzkoetan adibidez, ordenagailua guztiz lagungarria gertatu zen. Bistan da, lan hau zalbidek zioen aitorle irizpidearen araberakoa izan zela. Aurrera pausua ipagarria izan zen metodologiaren ikuspegitik. Usei 1976an lanean hasi zenean, ustuketa fitxen kopurua izugarria handia egiten hasi zen. Baliabide informatikoen beharra ikusi beraz, fitxak gordetzeko eta zerrendak egiteko. Soluzioa Deustuko Unibertsitatearen lokaletan zegoen, baina unibertsitatearen barrukoa ez zen Instituto Deusto S.A. enpresaren zerbitzuez baliatzea izan zen. Bankuei eta enpresa handiei zerbitzu ematen zien kalkulu zentro horrek ordenagailu handien bitartez. Laster sentitu zuen ordea Useik, sistema informatiko propioa izateko premia. 1980ko hamarkadaren hasiera hartan, ez zen garbi ikusten hori lor zitekeenik. Useik, Euskal Informatikari talde bati aholkoa eskatu zion. Bildutako guztien iritziz, Useiko lanerako sistema informatiko propioa izatea eta erabiltzea ezinezkoa zen, ez diru aldetik eta ez teknikoki. Bate bakarrik esan zuen baiez, Claudio Arluxet zenak, zehazki. Honeybul etxearen minisei ordenagailu batez, eta Fortran lenguaian neurrira kudeatutako datu bat prestatu ziren. Soluzio erabat ez konbentzionala garai hartarako. Sistema handietan, garai hartan erabiltzen ziren datu baseak, luzera finkoko eremuak erabiltzen zituztenak, ez ziren egokiak Useiko lanerako. Arruxetek proposatu zuena aldiz, malgua zen eta hardwareari baliabide gutxi eskatzen ziona. Horrela, lortu zen, hiztegigintzan ziarduen etxe batek, mainframeetara eta kalkulu zentroetara jo gabe, sistema informatiko bat erabiltzea. Hala ere, garai hartan, hiztegiak paperean soilik argitaratu ziren. 1978-1981 bitartean, Useik 8 hiztegi tekniko argitaratu zituen, 3 urtean. Banka, fisika, zoologia, kimika, politika, psikologia, ekonomia eta enpresa hiztegiak. Lehen aipatutako gizartearen eskariari erantzun nahian. Ekoizpen ugari horren aurrean iritzi desberdinak zeuden. Euskor Jaurlaritzatik Euskaltzaindiari Euskal hiztegigintza gidatzeko iritsi zitzaion eskeak hauxe zioen, aipua dau ere. Zuzenean edo zeharbidez gai honekin diadutenen artean dauden oinarezko iritzi desberdintasunak inoiz ez bezalako gordintasunez ari dira azkenaldi honetan kaleratzen. Luis Villasante Euskaltzainburuak eskari horren aurrean, bilkura berezi batzuk antolatu zituen 1981ko abenduan Hondarribian. Bilkura horien ondorioa hiztegigintzari buruzko adierazpen bat izan zen. Hor, hiztegigintzaren 3 hiztegi mota bereizten ziren. Orokorra, hiritartua eta espezializatuak. Hiztegi orokorraz zioen, Euskaltzaindiak aspaldidanik hasiek zituen lanak aurrera zeramatzala, ahalik eta lasterren buru emateko asmoz. Mitxelena lantzen ari zen hiztegiaz ari zen, noski. Hiritartuaz berriz, bilkura hartan beharrezkoa ikusi zela, zioen, batzorde bat sortzea, horretarako behar ziren gaiak, ahalak eta lankideak biltzeko. Espezializatu ez, esaten zen, ez zirela Euskaltzaindiaren lanak hiztegi horiek sortzea eta banan-banako azterketa egitea. Hizkuntzari eta euskararen egiturari dagozkion funtsezko puntuak zaintzea izan ezik. Handik laster, 1982ko martxoan, Euskaltzaindiak irizpide horien araberako lehen erabakiak hartu zituen. Mitxelenaren lana bideratzeko, Gasteizko ordezkaritzan lantoki bat, laguntzaileak eta tresnak jartzea, Ibon Sarasola lagun zuela, eta hiztegi hiritartua bideratzeko asmoz, hiztegintza batzordea izendatzea. Gauzak hala ere, ez ziren hain bizkor joan, 1984 arte, ez ziren bideratu Eusko Jaurlaritzak eta Autonomia Erkidegoko 3 deputazioek jarriko zituzten dirulaguntzak. 1987an, Orotariko Euskal Hiztegiaren paperezko lehen liburukia aurkeztu zenean, Luis Villasante Euskaltzainburuak egin zuen hitzaurrean honako hau esan zuen. Bestalde, hiztegio hasi zenean, ez zeuden teknika eta tresna berriak daude gaur egun. Ordenagailua batipat, horren premia ikusi zen. Orotariko Euskal Hiztegiaren helburua hiztegia paperean argitaratzea zen. Hiztegia lantzeko 2 prozesutan erabili zen informatika. Batetik, korpus zerrendatua prestatzeko.
Eusko Jaurlaritzaren informatika erakundearen sistema informatikoa erabili zen. Sistema horretan, 300 liburu inguruko testuak eskuz sartu zituzten, eta hortik 4 milioi testu hitz inguruko konkordantzia edo korpus zerrendatua atera zuten. Hiztegia erredaktatzeko berriz, testuak prozesatzeko WANC makinak erabili zituzten aldi batean, eta PC ordenagailuak gero. Hiztegiak oso egitura konplexua du. Lemak, aldaerak, erreferentzia gurutzatuak, euskalki markak, tradizio lexikografikoa, tradizio literarioa, erreferentzia bibliografikoak, adiera gaztelaniaz edo frantsesez, kategoria gramatikalak, erabilera adibideak, hitz konposatuak eta esamoldeak, etimologia eta abar. Hori guztia ondo bereizita dago tipografia bidez, paperezko obraren irakurleak interpreta dezan, baina egitura hori ez dago datu base batean antolatua. Euskaltzaindiaren gramatika, beste kontu bat dago, Euskaltzaindiaren gramatika batzordeak 1987an aspalditik zeukan asmo bati heltzeko erabaki hartu zuen. Orotariko euskal hiztegiaren korpusa informatika bidez erabiltzea bere lanerako. 1989an bilegi izeneko egitasmoaren bidez lortu zen helburu hori. EGI edo Euskal Jaurlaritzaren informatika elkartearen sistema informatikotik atera ziren egokiak ziren edukiak, Mistral sistemara pasatu eta bekadun batek prestatu zuen batzordeak txostenak egiteko behar zuen materiala. OEH-ren lanak abian jarri ziren urte berean, 1984an, hiztegigintza batzordeko idazkari Mikel Zalbidek aurkeztu zuen epe luzerako plana onartu zuen Euskaltzaindiak. Barkatu? Hor, besteak beste, lexikologi irizpideen finkapena, LEF, eta egungo euskararen bilketa lan sistematikoa, EBS, egitea proposatzen zuen. Azaltzen dena da plana urteak datoz ordenatuetan, eta lauki horietan azaltzen dira egitasmoak. Bi proiektu horien bitartez, lortzen zena zen, nolabait ere, aitzindari irizpidearen eta aitorle irizpidearen araberako lanak paralelo garatzea. 1985 inguruan, Useira lehen Macintosh ordenagailuak heldu ziren, eta handi laster makina horietan datu baseak kudeatzeko sistema eta programazio lengoaia aurreratoa zituen Quatrième Dimension softwarea. Gertakari horiek oso garrantzizuak izan ziren, korpusen prozesamendua kalkulu zentroetako sistema informatikoetatik askatzen zutelako. Oso garai egokian etorri ziren gainera, zeren egungo euskararen bilketa lan sistematikoa abian jartzeko tenorea baitzetorren. 1986ko urriaren 24 eta 25ean, Larreun Lekun Berrin Euskaltzaindiaren hiztegigintza batzordeak hiztegigintzan, komunikabideetan, herri administrazioan eta beste arlo batzuetan ziharduten hainbat lagunekin batera egin zituen gogo eta saio batzuetan, egitasmo horrek zer epe hartu behar zuen zehaztu zen. Aztertu beharreko testuak, 20. mendearen hasieratik ikerketa egiten zen garai artekoak izan behar zutela erabaki zen. Euskaltzaindiak bilketa lan horren garantzia azpimarratuarren argi eta garbi azaldu zuen 1987ko urtarrilaren 31ko bilkuran hartutako erabakian ez zuela berak bilketa lan sistematiko hori buruti burura bere gain hartzeko asmorik, eta ez zuela berak bilketa hori egiteko lantalde propio horik sortu eta beharrezko baliabidez hornituko, eta lehendik lanen ari ziren elkarte eta lantalde bere gainen bidez burutu beharko litzatekela lan hori. Egin zen, deialdi ireki batera, USEI aurkeztu zen eta aukeratua gertatu zen. Euskaltzaindiaren batzorde baten kontrol akademikoaren pean egitasmoa gauzatzeko. USEIk eta Euskal Jaurlaritzak hitzarmen bat sinatu zuten eta lanak abiatu ziren. 20. mendeko euskarazko produkzio idatzia inventariatu eta sailkatu zen, testu masa, euskalkia eta testu mota kontuan izan da. Korpusak guztira 227 milioi testuitz zeuzkan. Eskura zitezkeen baliabideak eta lana burutzeko hartzitekeen denbora kontuan izan da, laginketa geruzatuz hautatutako 2 milioi testuitzeko lagin bat erabiltzea erabaki zen. Horrekin 40.000 lema lortzeko asmoz. Lagina osatzen zuten testuen 180 OCR bidez digitalizatu eta ondoren zuzendu ziren.
konkordantzia lortzeko programa, katriem dimension programazio lenguaia bisuala erabiliz lortu zen. Horrek zen nahi du teknikari askoren beharri gabe. Honen aurretik aipatu diren konkordantzien aldean, honetan korpusaren egitura esplizitatuta zegoen datu basean, eta aurrerago ikusiko dugun bezala, horrek ahalbidetu zuen korpusak egituratzeko estandarrak sortu ziren garaian, haietara egokitzea eta beraz, erabiltzaileek bilaketa zehatzak egitea. Garai hartan, lematizatzaile automatikorik ez zegoenez, lematizatze lana errazteko estrategiak asmatu behar izan ziren. Lehenik eta behin, arazoak identifikatzeko eta soluzioa egokiak bilatzeko, 20. mendearen hasierako 60.000 testuitzeko korpus batekin proba pilotu bat osatu zen. Trebetasun handiko giza lematizatzaile batek, Baionako izkia etxeak prestatutako erreterme programa baliatuz, eskuz lematizatu zuen eta horren ondoren korpus osoa lematizatzeko, Jose Antonio Aduri zan, oski, trebetasun handiko lematizatzailea, korpus osoa lematizatzeko sistema erdi automatiko bat erabili zen. Korpusaren lematizatu gabeko atal bat hartzen zen, eta horko forma bati aldez aurretik eskuz lema bat esleitu baldin bazitzaion, sistemak lema huraxe atxikitzen zion. Ondoren, giza lematizatzaileak errepasatzen zuen makinak egindakoa eta egokia ez bazen zuzendu egiten zuen. Urrengo korpus atal hartzen zenean, gertazitekeen forma bati ordu arte lema bakarra egokitu izana. Kasu horretan, makinak lema horixe atxikitzen zion. Forma bati lema bat baino gehiago esleitu izan zitzaion kasuetan, maiztasun handieneko lema atxikitzen zion. Gero, berriro ere, giza lematizatzaileak okerrak zuzendu eta beste korpus atal batekin gauza bera egiten zen, horrela denbora aurreztea lortu zen. 1981an burutu zen 1987 epeko korpusaren azterketa. Orduan, bigarren aldi bat ireki zen, helburutzat 20. mendearen bukaera arteko azterketa zuena. Lehen aldian erabili zen eredu estatistiko berbera jarraitu zen bigarrenean ere, emaitza koherenteak izan zitezen, naiz eta aztertu beharreko laginaren tamaina jaitsi beharra izan zen, aldi horretan euskal testuen ekoizpena asko handitu zelako eta hori eginezean, mendearen lehen erdiaren atala eskutaturik gertatuko zelako. Bi aldia kontuan izan da, 764.500.500 hitzek osatzen zuten unibertsotik, alegia 760.000 testu hitzetik, 4.657.165 osatu zuten lagina. Lemen kopurua 40.000 lematik 100.000 igaro zen. Bigarren aldi horretan testu batzuk euskarri digitalean lortu ziren. Dena den, informatizazioaren ikuspegitik berrikuntzarik handiena dokumentuak SGML markaketa lenguaiaren bidez etiketatzea izan zen. Horri esker, korpusaren erabiltzaileak testuak letra tipo desberdinetan aurkizitzakeen, originalien bezala, jatorrizko testuan zeuden bezala, eta gainera, erdarazko zatiak, aipuak, metaizkuntza eta bestelakoak ere markatuta aurkizitzakeen egilearen erabilera bereziak edo beste norbaiti hartuak agerian utziz. Horixe izan zen, euskarazko korpus bat nazioarteko estandar baten arabera egituratu zen lehen aldia, 1981. 1982an, Euskaltzaindiak hiztegi batuko azpibatzordea izendatu zuen euskarazko hitzen ortografia batua finkatzeko xedeaz. Azpibatzorde horrek, orotariko euskal hiztegia eta EBS korpusak aztertuz egingo zituen proposamenak, eta horretarako useik egietik, Eusko Jaurlaritzaren informatika erakundetik, orotariko euskal hiztegiaren korpusa eskuratu zuen eta EBS-erekin batera Oracle datu base bat antolatu zuen. Lematizazio lana arinago egiteko automatizatu beharra zegoen, baina hori ezen gauza erraza, euskararen morfologiaren izaera eranskariaren gatik. Mirian Urkiak eta EHUko isataldeko Iñaki Alegriak beren tesietan Morpheus prozesadore morfologikoa garatu zuten, euskara batua automatikoki lantzeko edozein tresnatarako oinarri edo abiapuntu izango zena. Besteak beste, Euslem, euskarazko lematizatzaile, etiketatzaile automatikoarena eta isaren euskararen datu base lexikalarena, EDBL, deitzen digunera.
1981-1989 epean, EBS-ko korpus automatikoki lematizatu zen Useiren eta Ixa taldearen elkarlanaren ondorio sortutako Euslem lematizatzaile automatikoa baliatuz. Baina hemen ere, erretermekin egin zen bezala, askoz ere modu azkarragoan noski, guztia berrikusi zen eta eskuz zuzendu, osatu edo esanbiguatu beharrezkoa zenean. Azpibatzordearentzat egin behar ziren txostenak prestatu alizateko, informazio hori datubase lexikografiko batean antolatu zen, hiztegi batuko datubasea deitu izan zaiona. Datubase horretan jasotzen ziren izforma bakoitzaren erabilerak, forma arautu baten proposamenerako azalpenak, 105 iritzi emaileko osaturiko sare batetik zetozen oharrak, proposamenak eta kritikak, hiztegi batuko azpibatzordeak bere erabaki proposamenak landu zitzan, hortik ateratako dokumentazioan oinarrituta. Usei kudeatzen zuen datubasea eta prestatzen zuen azpibatzordearentzako dokumentazioa. Hitzen forma arautuak Euskaltzaindiaren osoko bilkurak erabakitzen zituen eta arau gisa paperean argitaratzen ziren. 2000 urtean, hiztegi batuaren ordura arteko forma arautu guztien lehen argitaraldia egin zen paperean. Euskara agerkariaren ale berezi batean 20.000 formarekin. 2000 urtean, sarean jarri zen Euskaltzaindiaren webgunea eta urte berean Euskaltzaindiaren IKT, informazio eta komunikazio teknologien zerbitzua sortu zen. 2002an webgunean eduki orokorrez aparte, estandarizazioarekin zerikusia zuten eduki batzuk zeuden. Euskal onomastikaren datutegia, da, Euskaltzaindiaren arauak, hiztegi batua eta Euskaltzaindiak eta Euskaltelek sinatu zuten hitzarmenaren bidez, 20. mendeko korpus estadistikoaren EBS-ren emaitza zenaren konsulta eta baita Euskararen erabiltzaileen konsulta jaso eta erantzuteko Jagonet zerbitzua ere. Euskaltzaindia 2005 urteko maiatzean Argomaizen egin zituen 14. barna jardunaldietan Euskal Korpus Onomastikoa, EKO, proiektua onartu zuen euskarazko izen propio edo berezien ahalik eta korpus osoena biltzeko asmoarekin. Korpusa berez, 1989an hasi zen lantzen, baina 2005an egitasmo izaera eman zitzaion. Korpus horretako informazioa taula anitzeko datu baseetan antolatuak daude. Informazioak MS-ak softwarearen bidez. Abia puntua, Nafarroako toponimia eta mapaigintza bildumako 100.000 leku izen izan ziren. Hasierako oinarri horri, Euskaltzaindiak Euskal Herriko naiz kanpoko lekuen, ponteizenen eta Euskal deituren arloan eman dituen arau naiz irizpenetako izen bereziak ere jasotzen dira. Eta baita akademiak argitaratu dituen beste zenbait hiztegitan konsultagai dauden toponimoak ere. Datu base horretan datu asko daude, denek ordea ez dute berme maila berbera, ez da legezko eskakizun berberak ere. Izan ere, onomastika batzordearen lanen oinarri izateko sortua zen eta ez argitaratzeko. Bermerik handieneko datuak webgunean konsultagai jarri izan dira Euskal Onomastika datutegia da delakoan. Gaur egun egoera hori aldatua dago geroago esango dudan bezala. Euskaltzaindiaren beste egitasmo bat Gasteizko toponomiaren bilketa, finkapena eta argitalpena helburutzat duena da. Egitasmoa 1986an abiatu zen, datubasea FileMaker softwarearen bidez kudeatu izan da. Guztira, 400.000 erregistro inguru dauzka eta erregistro bakoitzak 38 eremu. Emaitzak paperean hainbat liburuketan argitaratzeaz gainera, horien PDF bertsioko fitxategiak doan jantz daitezke webgunetik. Argomaizen 2005an izan ziren Euskaltzaindiaren 14. barne jardunaldietan, beretan, hortariko Euskal hiztegien aldi hartan egitekoak ziren lanak burututzat eman ziren, eta orduan Euskara hiztegia izendatu zen egitasmoa abiarazi zen, Igor Sarasolaren zuzendaritzapean. Hark, barne jardunaldietan egin zuen azalpenean, esan zuen egitasmoaren helburua zela hiztegi aipua dago, hiztegi batuko lehen itzuliko hitzerrendei mamia jartzea, horretarako oinarri eta adibide iturri gisa, horretariko Euskal hiztegia aztertu eta egokituz. Bukatzen da, aipua. Erredakzioa hasi eta urtebetera, 2007an, Euskaltzaindiak etxalarren izan zituen 15. barne jardunaldietan, egitasmo horrek aldatu zuen izena.
Euskara iztegia esan ordez, ez da genuen, Euskaltzaindiaren iztegia eta horrela ezagutu izan da geroztik. Adierak eta, Euskaltzaindiaren iztegia adierak eta adibideak, egitasmoaren izena, zehazki. Eta handik aurrera alaixe deitu izan zaio. Xedea zen, 2000 urtean euskara agerkarian argitaratu zen eta 21.000 hitzez osatua zen iztegi batuko zerrendako hitz sarrerak erredaktatzea artean iztegi batua bukatu gabaitzeuen. Zati bat zertu zen, egokitu zen Euskaltzainen iztegira definizioak eta gainekoak egituz. Iztegia erredaktatzeko aplikazio informatiko berezia sortu zuen useik Euskaltzaindiaren enkarguz. Egitura kodetzeko XAML eta TEI estandarrak aukeratu ziren. Barne jardunaldiaietan, informazio eta komunikazio teknologien bidez Euskaltzaindiaren edukiak gizarteratzeko plana onartu zen. Plan horretan garrantzi berezia ematen zitzaien euskarazko testu korpusak elikatzeko, egituratzeko, estandarizatzeko eta erabiltzaileen eskueran jartzeko lanak koordinatzeari eta euskara erreferentzia korpusa lantzeko oinarriak jartzeari. Euskararen erreferentzia korpusa. Plana gauzatzeaz arduratuko zen informazio eta komunikazioaren teknologiak batzordea sortzea ere onartu ziren. 2007 arte, Euskaltzaindiak paperean banantzen zituen arauak arpidetza bidez. Urte horretan, arau erabakien banaketa elektroniko izeneko zerbitzua EAEB jarri zen abian. Eta horrela, aurreko arpidetza sistema baztertu eta arauak, izendegiak eta gomendioak webgunetik doan jaisteko aukera eman zuen. Erabiltzaile aurreratuei eduki horien XAML fitxategiak eskuratzeko modu ere eman zitzaien. Garai hartan, webgunean eskaintzen zen iztegi batuko zerrendak, 31.000 hitz zituen guztira, 27.000 sarrera eta 4.000 azpisarrera, gutxi gora bera. 2010 urtea arte handituz joan zen iztegi batua, 26.000 sarrera eta 6.000 azpisarrera izan arte. Oinarrizko iztegi ortografikoa finkatuta geratu zen horrela. Oinarrizkoa. Eta paperean naiz webgunean konsultagai jarri zen. 2010ko martxoan beste bi tresna jarri ziren webgunean. Iztegi batu oinarriduna, HBO, eta lexikoaren behatokia. Iztegi batu oinarriduna, iztegi batuko forma bakoitza erabakitzeko erabili zen dokumentazioaren berri ematen duen datu base bada. Internet bidez edonor konsulta dezakeena. Lexikoaren behatokia berriz, 21. mendeko euskararen korpusa da. 2007an, iztegi batuko lantaldeak lehen azpibatzordea zenak, txosten bat aurkeztu ziren Euskaltzaindiaren zuzendaritzari aurrerantzean izan zitzakeen eginkizunak proposatuz. Txosten horretako proposamen nagusia zen komunikabideek argitaratzen duten materialarekin korpus monitore bat, hau da, hizkuntza denborarekin nola aldatzen ari den erakusten duen korpus bat, etengabe elikatzen eta automatikoki lematizatzen eta etiketatzen joatea. Eta korpus horretan oinarrituz, lexikoaren erabileraren beak eta azterketak egitea. Halaxe sortu zen lexikoaren behatokia eratzeko asmoa. Eratu beharreko korpusak ezaugarri hauek izatea proposatzen zen. Batez ere, 2000 urtetik aurrera sortutako testuz osatua izatea. Euskaraz sortuak naiz itzulpenak biltzea. Testu oso espezializatuak edo hizkuntzaren erabilera berezia dutenak salbu. Bestera guztietakoak onartzea, eskuragarritasuna eta automatikoki lantzeko erraztasuna hartzea, testuak hobesteko irizpidetzat eta etengabe elikatzen joatea. Alegia testu monitore eta oportunista bat zen definizioa. Euskaltzaindiaren ametsa erreferentzia korpus handi orekatu, lematizatu, etiketatu eta linguistikoki anotatua izatea da, eta badu esperantza amets hori ezurmamitzeko. Bitartean, lexikoaren behatokia helburu hori duen korpus monitori oportunista da, baina testuen sailkapen baten bidez, oreka kontrolatua duena, testu guztien egitura etiketatzea eta etiketatze linguistikoa, lehema, kategoria, azpikategoria eta kasua, XAML eta TEI estandarren arabera egiten dira. Urtero, testu gehiagorekin elikatzen da, edukien jabeekin hitzarmenak sinatuz, haien erabilerak berme juridiko osoa izan dezan, eta prozesatu ostean webgunean jartzen dira konsultagai. Horiek horrela,
Horiek dira, hain zuzen, gaur egun testu bilduma batek korpustzat hartua izateko izan behar dituen gutxieneko ezaugarriak. Oraintxe bertan, 72 milioi testu hitz ingurura iristen ari da korpusa. Egitasmo honek duen konplexautasuna kontuan izan da, Euskaltzaindiak alderdi teknologikoa lantzeko Useiri, Eluiar Fundazioari eta EHUren Donostiako Informatika Fakultateko ISA taldeari enkargatu die garapena. 2009an, Orotariko Euskal Hiztegiaren paperezko bertsiorako RTF egitura zuen bertsio elektronikoa jarri zen webgunean ISA HTML formatura eraldaturik. Bilaketak egitearen aldetik bertsio horrek oso aukera mugatuak eskaintzen ditu mikroegitura ez dagoelako esplizitaturik makinarentzat. Hortik, 2017 arte, bertsio hori eduki berriz hornitu eta osorik berrikusi da. Urte horietan, paperezko hainbat libururen PDF bertsioak jarri dira webgunean, esate baterako Gasteizko toponimia, onomastikon Baskonia, literatura terminoen hiztegia, Euskararen herri hizkeren atlasa, Euskal Gramatika Eglu, Euskara Agerkaria eta beste hainbat argitalpen. Eduki gehienak Creative Commons lizentziapean jartzen dira, hau da, libreki erabili eta zabal daitezke, aldatu gabe, Euskaltzaindiarenak direla aitortuz gero eta helburu komertzialik gabe. 2012an Euskaltzaindiaren hiztegi adiraketa adibideak paperean argitaratu zen. Hiztegi batuaren lehen itzuliko 20.000 sarrerak oinarri hartuta, beren definizio, kategoria gramatikal, espezialitate registro eta euskalki markekin, aditze regimenekin eta Orotariko Euskal Hiztegian 20. mendeko korpusean eta lexikoaren behatokian jasotako adibideekin. 2014an, Euskaltzaindiak Euskara Baturako emandako hiztegia, morfologia, sintaxia, ortografia, onomastika eta euskarari buruzko arauak, gomendioak, onespenak eta irizpenak Euskara Batuaren eskuliburua izenburua izango zuen argitapen baten bidez, bai paperean, bai webgunean gizarteratzeko erabakia hartu zuen. Baliabide hori, modu didaktikoan lantzeko enkargua batzorde ahaldundu suntzikor bati eman zion, 2018an egin zen lan horren lehen argitaraldia. 2015an IKT batzordeak Orotariko Euskal Hiztegia mikroegitura dun hiztegi egituratu gisa lantzea hobetsi zuen. Esan dugu, lehen tipografikoki bai definitua dagoela egitura, baino ez makinarentzat. Eta beraz, bilaketetarako motz geratzen dela. 2015an IKT batzordeak OH mikroegitura dun hiztegi egituratu gisa lantzea hobetsi zuen, RTF formatuan dokumentu gisa landu beharrean, eta erabaki zuen EHUko Informatika Fakultateko ISA taldeko kideekin gaia aztertzea. Helburu hori lortzeko asmoz, plan hau diseinatu zen. Bat, OH-ren TEI estandarraren araberako egituraren analisia egitea, hau da, hiztegiren artikulu guztiak eta bakoitzaren egitura, sarrera, adierak, azpizarrerak, adierak, kategoria gramatikoalak, adibideak eta bar, deskribatuko lukeen eskema definitzea eta hiztegiaren egiturak eta hori automatikoki egiteko parser edo analizatzaileak jasoko lituzkeen erregelak eta alderantzizko bidea egiteko estilo horria ere lantzea. Bigarrena, migrazioa egitea egitura berrira eta parserra exekutatzen dezenean artikulu batzuek salbuespenak baldin baziren horiek identifikatu irtenbide egokia ematea. Ezin duelako sistema automatiko batek 100% bihurketa egin. Hirugarrena, barneko erredakzio lanetarako software berriak garatzea. Eta laugarrena, webgunea OH-ren egitura berriari egokitzea. Plan horri 2016 urtearen hasieran ekin zitzaion. Garbi zegoen hasieratik egiturak eta guztiz automatikoki ezinezkoa izango zela, baina bai 100 handi batean eta bestela ezinezkoa litzatekeela lana. Beharrezkoa ikusten zen lan horiek egiteko informatikariekin batera OH-ren erredakzioan lan egindakoek parte hartzea eta halaxe gertatu zen mikroegituraren konplexutasunagatik. Edizio ingurune berriaren garapena OH-erako ez ezik, akademiaren hiztegigintza egitasmo guztietarako baliegarria izan behar zuena, Useiri eskatu zitzaion, eta 2017-2018 urteetan hiztegiaren egitura formala TEIren arabera definitu eta automatikoki TEI egitura horretara migratzeko parsela landu zuen EHUko ISA taldeak. Parser horrek ez du egitura 100% automatikoki egituratu, baina dagoeneko lortu da OH-en bilaketa aurreratuak egitea egituraren atalik esanguratsuenetan, gutxienez. Eta emaitzen aurkezpena hobetzea aurreko bertsioan
egiten zenaren aldean, baina datozen urteetan zuzenketa asko egin beharko dira eskuz. 2016 urtean, Euskaltzaindiaren hiztegia webgunean konsultagai jarri zen paperezko bigarren argitaraldia aurkeztearekin batera. Mikroegitura XML lenguaiaren bidez esplizitatua duenez, hiztegio hainbat modutara konsulta daiteke. Hitz bat bila daiteke sarreretan, adibideetan, definizioetan, erreferentzia gurutzatuetan, antzeko formetan edo taxonetan. Hitz hasiera edo bukaera jakin bat duten hitz guztien artikuluak bila daitezke eta bilaketa kombinatuak egin daitezke euskalki marken, jakintza arloen, erregistro marken eta bestelako marka batzuen kombinazioaren arabera. Bilaketa aurreratuaren emaitzen informazio gehiago ikus daiteke gainera HBO-n, OEH-en, Atlasean, Ogiarramendeko korpusean eta lexikoaren behatokian. 2017an Euskaltzaindiaren webguneak zituen ahulezien analisi bat egin zen, eta informazioaren antolaketa, itxura grafikoa, komunikazio estrategiak eta mantentzeko eragiketak hobetu beharra ikusi zen. Egitasmo hori gauzatzeko egokiak izan zitezken enpresa batzuei beren proposamenak egin zitzaten eskatu zitzaien, eta proposamen egokiena egin zuenari esleitu zitzaion lana. Ordutik hona, webguneari hobekuntza asko egin zaizkio, batez ere hainbat edukiren konsulta aberatsak egiteko. Besteak beste, Euskaltzaindiaren hiztegia eta webguneko beste datu base batzuk automatikoki lotzeko prozeduraren beharra ikusi zen. Asmo hori betetzeak alegin berezia eskatu du baliabide linguistikoetan, hau da Euskaltzaindiaren hiztegian, hiztegi batu oinarridunean, Euskal Onomastika datutegian, Jagonet konsulta zerbitzuaren datu basean, Euskaltzaindiaren arauetan, literatura terminoen hiztegian, Euskara Batuaren eskuliburuan eta Euskararen herri hizkeren atlasean bilaketa bateratuak egin alizateko. Euskal Onomastika datutegiaren konsultan, Euskal Korpus Onomastikoko dokumentazio ikusteko aukera ere badago orain webgunean. Baude salbuespen batzuk, eta legearen aldetik, denak ez daukatelako hain argi bere egoera juridikoan. Baliabide digitalak Euskararen estandarizazioan erabiltzeko egin diren... 5 minutu. Bat. Digitala beroi, Hori da. Baliabide digitalak Euskararen estandarizazioan erabiltzeko egin diren aleginen historiak erakusten du informazio eta komunikazio teknologiek aldi berean erronka eta abagunea direla. Bide horretan ikasi dugu erronkei gogotsu ekinez gero abagunei etekin ateratzen zaiela. Horregatik, aurrera begira, are alagin handiagoak egiteko asmoa dugu. Ez gara geldituko oraingo garapen mailarekin. Lexikoaren behatokiak referentzia korpus izatera iritsi behar du, eta lexikografian ez ezik, erabiligarria eta erabilia izan behar du, hizkuntza laritzaren beste arlo batzuetako ikerketan, hizkuntzaren irakaskuntzan, hizkuntzaren soziologian, literaturaren ikerketan eta hizkuntzaren prozesamendu automatikoan esate baterako. Euskaltzaindiaren hizkuntza baliabide guztien integrazioa bilatzen dugu. Euskara Batuaren eskuliburua etengabe eguneratu nahi dugu eta Jagonet zerbitzuari berehalakotasuna eta interaktibotasuna eman. Gurpilak ez du gelditu behar. Aitzitik, teknologiaren abiadura gero eta handiagoari jarraitzeko azeleratu ere egin beharko da.